Hemen elkartu gara berriro, Bizkaian emakumeak dantzari ekitaldia ikusteko. 2008 urtean antolatu zen Lehenaguniz. Gero, pandemia batera ondorio dantzak etorri ziren, baina iaz berriro plazaratzea lortu dugu. Beraz, 9 urte egiteko ditu urtean ekitaldia. Ekitaldi honen helburu nagusia, Bizkaiko nesken dantzak ezagutzea, errespetatzea eta galtzen ez ustea da. Ze azken urteetan, geroz eta garrantzi gutxiago ematen baitzaie dantzak. Garbi dago, oso horre gaudela gure eskualdeko dantzarekin eta altxorrak bezala zaindu behar dugula. Dantz horien iraupen eta transmisioak hainbat pertsonak egin duten lana aipatzea eta eskertzea beharrezkoa da. Gaur egun gainera, sexu marka multizeneska denak dira dantzariak. Hori egia izanik, badira ere hainbat dantza txikitan ikasten dituzunak eta gero heltzerakoan ez dute tokirik aurkitzen plazaratzea. Besteak beste, akudantza, kontrapasa, askaro eta da luzea. Koreografia jotzen dituzte eta itzak horrekin bazterrikoak geratzen dira. Horregatik, Durangaldeko eta Bizkaiko umenezko jaietan dantzatzen dituzten dantzak horrekatu nahi dituzte. Eta aldi berean, haien ezagunak ez diren beste batzuk gehitu eta plazaratu. Azken finean, dena dira gure folkloren zati ederra. Gure konpromisoa beraiek merezi duten tokia egotea da. Eta horretarako etorri gara ona. Eta horreka izanik, emakume bere leku hartuko dute. Gaur egun, beraiek dira euskal dantzataldetan gehien alegetzen direnak eta. Eta hori txiki bat ezagun dut, ze torri tarteko ziren txistulariak, otxaileko txistulariak, fustu atzo iztripu bat dira ben. Eta zoritzarren, gona ezin izan dira torri. Baina, bueno, alan da guztiz, barru dugu ekitalia, bale? Eta beste barik azkaragoaz. Lele gota behin, erregitak.
Thank